luzatuko, badakigulako, ba hori, joateko gogoa daukazu da, beraz? Oso bari nazalduko dugu eta sari banaketa egingo. Egunon. Bueno, asko fundazioa lehenengo eta behin, bueno, egoitza Euskararen Etxean dugu, Bilbon dagoena, San Ignacio auzoan. Eta nik uste talderen bat, ez dakizu tariko bat emate egondanan bizitan, zehan Euskararen Etxean dago, Euskararen Interpretazio Zentro bat, eta eskoletatik eta institutotatik eta etortzen diez. Eta, bueno, 5000 bat bizita edo jasotzen duguz urtean zehar, baina azko fundazioa daka beste helburu bat, eta da euskara sarean jostea. Nolabait adierazteko, ba, euskara bultzatzea, sustatzea, teknologia berriekin, internet munduan, uste dugulako bebai, ba, euskarazko edukinak eta ba, sortzea, eta nolabait sarean ba, banatzea eta partekatzea. Eta hori izan da, aplikazio honen helburua. Eta eskertu egin behar dugu, ba, zuok egindako lanaz, azkenean, ba, hemengo talde bat izan da, ba, lanik ederrena edo honena aurkeztu da ben. Baina klikazi, martxan jarri dugun plataforma bat da, gu sortutakoa, baina bai zuek ikasleen txat eta irakasleen txat balio duena. Helburua da sortzen, gelan sortzen dituzuen edukiak, bai zuen artean eta bai beste ikastetxe batzuekin partekatzea, eta zuek ere beste ikastetxe batzuek egindako lana aprobetxatu ahal izatea, eta euskaraz baliabideak izatea ba, gero eta gehiago eta etengabe, eta euskaraz nabigatzeko gero eta aukera gehiago izatea, eta gure hizkuntzaren mezua internet eta sarean zehar zabaltzea. Beraz, zuen naiz eta parte hartze gutxi izan, zu hemengo talde batek lan izugarria egin du, oso ona, eta horrela baloratu izan dugu, eta saridurak atera zarete. Orduan lehenengo, sortu genuen eskota eta zuen ikaskideen lana ikusiko dugu, bai? Kaixo, gu Elesalde Institutuko ikasleak gara, hemen Galdakaon, eta bihotz baten disekzioa egingo dugu. Gu Zaioa, Maitan eta Mikel gara, eta bigarren batxilergoko ikasleak gara, hemen Elejalde. Zari ikus daiteke bi bentrikuluak, hemen eskerrekoa eta hemen eskuinekoa. Eta hemen ikusten dugu eskuinako aurikula eta hemen eskerreko aurikula. Orain, goiko eta beko kabasaina banatzen duen haragi zatia moztuko dugu. Eta orain, eskuinako aurikula bereizten da. Orain, ezkerreko ventrikula ikusiko dugu. Hemen, bereizten da ezkerreko ventrikularen muskulu papilarra eta hemen tendoia. Eta tendoia hauek balbula mitraleko zafrekin elkartzen dira. Bueno, espero dugu zuen gustoko izatea eta etorkizunerako oso baliagarria izatea. Besterik gabe, agur bero bat, izateko. Sariak emango ditugu, nork irabaziko ditugu iPad galanta hauek. Ba, etor daitezela mesedez, Aioa Fernandez, Maitane Aramburu eta Mikel Gonzalez. Klikasi, klik eginez ikasi. Informazio guztia www.klikasi.azkefundazioa.org webgunean.